Gabon, bat atasa honetan eskatzen zaiguna egiteko da teknologia digitalen bilduma berrikustea. Orduan, nik erabiltzen ditudan erraminta digitalen egokitasuna aztertu dut. Hau da, teknologia digitalen erabilera arduratsua egiten dudala bermatzeko asmoz, nik erabilitako erramintak orientaciones sobre el uso de herramientas digitales en el ámbito educativo desde la perspectiva de la protección de datos dokumentuan kontrastatu egin ditut. Irakurri deten dokumentu hori hemen dago, hau da dokumentua, beraz, hemen ateratako informazioakin kontrastatu dut, Canva honetan azaltzen dan nire teknologia digitalen bilduma. Guzti hauetatik batzuk ditut sailkatuta kolore horian eta bestatzuk gorrian. Gorrian zeintzu ditut dazkat Gazma, Leonardoa, Leonardo erraminta digitala, TikToka eta Instagrama. Gero berriz ere batzuk hemen errepikatuten dira horiek. Horik zein dazkaten WhatsAppa, Canva, Genialia, YouTubea, Kajuta. Hau esek. Eta esan bezala, gero hemen beste atal batzutan ere izan dako horiek errepikatuten dira. Orduan gorriz dazkaten hauek TikToka eta Instagrama, hauek nik erabiltzen ditut ez edukia sortzeko ezik eta niz prestatutako aurkezpenetan bideoak eta txertatzeko. Baina egunen batean eduki digitala bideo bat sortu nahi baldin badet badakit ezin dutela erabili, orduan kendu egingo ditut eta horien ordez erabiliko dut saltzen zaiten beste YouTubea. Baita ere kenduko dudan beste erraminta digital bat izango da Leonardo hau, gorriz sailkatuta saltzen delako. Eta horren ordezen erabiliko dut Pixabay. Zergatikan dokumentu honetan ikusten dalako berdian sailkatuta dagoela. Gazma hau erabili izan dudet aurkezpenak eta egiteko, hau da PowerPoint edo Canva edo Genialin moduan. Eta Gazma hau saiatu nahiz bilatzen zuek partekatutako dokumentu honetan eta beste honetan, baino ez dira ateratzen. Ateratzen da noa signadurrun gorritzat sailkatu dut. Eta kendu egingo dut eta horrek zein erabiliko eta horren ordez, Canva, zergatikan dakoalako admin artifiziala txerratu da dakalako. Beraz, hori dia gorriz daudezenak, zertaz ordezkatu dituten saldu dut. Horiz ditudanak dia WhatsAppa, Canva, Genialia eta YouTubea. Gainontzeko guztik dia hezkuntzak edo eskolak bermatutako erraminta digitalak. Aipatu ditudan erraminta digitalak horiz zailkatuta daudezenak erabiltzia daude, baina zenbait puntu hartu berdia kontutan. Ze puntu hartu berria kontutan, ezberdina izango da erabiltzailea, ikaslia edo irakaslea baldin bada. Beraz, hori ja daudezenak eta erabiltzailea ikaslea izango da lau puntu honetan, adibidez Kajuta, eta seigarrengo puntu honetan, YouTubea, Canva eta Genialia. Orduan, ze puntu hartu beharko dituten kontutan, izango ikasleen erregistrua behar baldin baduten, ze puntu hartu behar duten kontutan. Eta hoesek dira, datuen babesari buruzko Europako legedia bete behar duela erramintak, modu argi eta ulergarrian jakinarazi bat zaiola ikaslei eta hauen guraso edo legezko tutorei aplikazio erabiliko dela, eta hemen eskatu behar dela 10 urteko gorako ikaslei edo 14 urtetik beragoko ikasleen guraso edotan legezko tutorei. Eta daten babeserako ordezkariari kontsulta egin beharko zaiola erraminta honen erabilera zer esaten duen berak eta berak esandakoa onartu egin beharko dugula. Hori erabiltzailea ikaslea baldin bada. Bestalde, erabiltzailea irakaslea baldin bada, hartu beharko du kontutan oharrak eta gomendio batzuk. Eta zeintzuk dira, hau esek izango lirateke. Oharrei dagokionez kontuan hartu beharko dudala modu irekian erabiltzen dela erraminta hori, eta hortaz, erraminta horrekin lortutako edo sortutako edukia eskolak edo eta hezkuntzak eskainitako lainoan txertatu beharko detela. Datuen babesari eta pribatutasunari buruz indarrean dagoen araudia zorrotz betetzen duela ziurtatu beharko detela. Eta gero baita ere,
adineko pertsona izan da, ardura guztia nire gain egongo litzatekeela. Gomendioen gainez zer, berramintak datuen babesa bermatzen duela egiaztatzeko eskaintzen duten segurtasun politikak osoa izan behar du, ulergarria izan behar du eta eraz eskuratzeko modukoa izan behar duela. Beraien zerbitzariak non kokatuta daudezen ziurtatu behar dutela, eta hobesten da Europar Batasunean egotea zerbitzari horiek. Datuekin zer egingo duten, ia datu horiek beste hirugarrengo bati pasako dizkioten, eta baita ere, gomendioen barrunean daudez ikaslei buruzko datuak erabili berbalin baditut, datu horiek pseudonimizatu egin beharko ditudala, eta pseudonimizazio horrek ziurtatu behar duela ikaslearen anonimizazioa mantenduko dela. Horiek izango lirateke kontutan hartu beharrekoak. Goazen ikustea, zuek emandako dokumentu horretan, adibidez, Canvaren kasua. 106 garren horrian dago, eta goazen ikustea. Hemen, Canva dakat, zertarako, infografiak egiteko, erremintaren izena Canvan, zertarako erabiltzen den, deskribapen txikia, plataforma de diseño y comunicación visual, software librea dan ez, erregistra behar baldin badu, behar duen edo ez, behar du, pribatutasun aparteko informazio gehigarri bat, erramintarekiko, beste zutabe honetan pribatutasun politika hemen zehazten da, beste zutabe honetan pribatutasun politika hori zein datetan aztertu den, zer koloretan sailkatzen den, kasu honetan horian, erabiltzailea irakaslea baldin bada ze puntu hartu berruten kontutan, gomendioak eta oharrak, eta erabiltzailea baldin bada ikaslea, erregistroa behar duen edo ezek hortan aipatzen diren datu horiek hartu beharko dira kontutan. Eta hemen azkeneko honetan da botagarritasuna, hau da, erraminta digital hori txertatu daiteken ez beste plataforma baten barrunean. Eta bertatikan erabili daiteken edo ez, ala beste toki batetikan ez dela zertan sartu berrik bertatikan sartu daitekelako. Goazen ikustea Canvaren kasuan, enez eta horia izan aldala erabili, zergatik ikusiko dugun bezala bere pribatutasun politika erraza da, erraza aurkitu daiteke, osoa da eta erraza saltzen da. Hemen esaten du, bere informazioa, lortutako informazioakin zer egiten duten, informazioan gero baita ere esaten du ubicazioa, datos de ubicación, contenido dentro de su cuenta, cómo usamos su información, eta baita aurretik aipatuten gauz guzti hori edanak, puntu hori edanak. Nola partekatzen dioten hirugarrengo batzurire hemen azaltzen da, compartir con otros terceros. Holaxe azaldu dut nola aldatuko dituten o nola eguneratuko duten nire teknologia digitalen bildun bau. Mila esker, agur.